Familia honetaz nekatuta nago, ez dintut gehiago. Familia hau beti berdin, gauzak lurrera botatzen. Ezin dut gehiago, naskatuta naute. Ingurumena zein dugin behar da? Bete harraro sentitzen dut hemen. Ah! Debrua! Debrua! Jo hemendik! Ama begira, burutik jota dago. Zer, segi jolasten. Debrua! Jo hemendik! Jo hemendik! Ertzaintza deitu dit, esateko gure lorezaina desagertu dela gauzak arraroak gertatu ari direlako. Zabi, egango de garbitu. Bai, txastuna. Ama! Hemen ez dago ezer. Zuk ikusten duzu. Bai. Arriskuan zaudete. Deabru bat dago. Izaro, atzean! Zatoz! Hemen seguru gaude. Entzun, deabrua aztertu dut 10 urtez. Eta ark joateko hemendik egin behar duzu erritual bat esanez 6-7. Urasoei abisatu behar diegu. Bai. Aita, ama! Deabro jateko erritual bat egin behar dugu. 6-7 esan. Vale? 6-7! 6-7! Ah! ¡Qué nazca! ¡Tortuga!